Ekea, e, izteko gogoa, e, begiak ere gorritu daitezke, malkoa, eta e, bueno, e, buruko mina batzutan ere. Hauek dira, pantalien aurrean denbora gehiegi egin ondoren izaten ohi diren sintomak. Hainbat inkestaren arabera amarretik zazpik izaten ditu. Geroz eta aparelio informatiko gehiago ditugu. Tablet bat, bi portatil, ordenador finko bat, mugikorra eta ordu asko egiten ditugu hien aurrean lan alde batetik eta isialdia bestetik. Ondori hobek gutxitzeko edo saiesteko aholkoak erraza dira. Pantalla begien altueran eta distantzia egokian jartzea, letra handi argi ere egokia eta bi ordu inguru pasa ondoren, eten bat egin eta begiak bein eta berriro kliskatu. Medikoek adirazi digutenez, pantailen aurrean denbora gehiegi -gehi egiteak eztu patologia larririk sortzen. Miopia zertxo bait gehiitu daiteke eta hipermetropia ere baina gero eta jende gehiago urbiltzen zaiek eskatuta. Egun gehiago ikusten dela, hori, e, ba, ordena ez da e, mobila eta lotutako sintomak. Pantaila aurrean luze egon ondoren denek somatzen dugu nekea. Daki zen bat ordu eta buruko mina jartzen zait. Tambien la luz incide mucho. Hogeita urtetik beherakoek igarotzen dituzte ordu gehien pantalla aurrean beraz aholkuei jaramone egitea gomendatzen dute dituek,